Utzik dago. Bai, ez dakat ezer hauian. Baino, hau utza baino, ogi utza, hobeto, bai. Zer gauza, hona gaina pepita eta guzti. Ai, ama. Bueno, Sara, Kozar, ongi etorri, zer moduz? Asan da, eta zo? Ongi. Ezin hobe. Eta hau utza baino eta ogi utzakin baino, pastelakin hobeto, ez da? Hobeto, aukeran hobeto. Bai, Bai. Sagar Carlota sekula probatu ezu? Inoiz ez. Inoiz ez? Entzun ere ez. Hemen indeu, Marrubi Carlota, baina gaur sagarran sasoian gaude, gaina hor erresil sagarrak hau, eta ehundoko pastela ingo deu, sagarrakin, deikusiko zue, hemen dazkau osagaiekin. Taldi berian, manundin doa ibiltzezean, ikasi. Bai, ba? Gauz askitutu zu azken aldin, ez da? Azken aldin dexente, bai, neske jauko ez. Bueno, horrei heldu, bale? Oantxe gaude lagunak. Bueno, lagunak, eguerdion, eta Sara Kozar, ongi etorri, zuk ez dezu aurkezpenik bihar ETV-en, ez da? Bueno, ez dakit, igual ETV-en ez. ETV-en, seguru eset. Zenbat lekutan ikuste zaitugu, eta gaina ondarra hauak intzen duten, guain zerua hauak deitzen da. Telesai berdina da? Jende berdina zaudete? Jarraipena da, 3 aktore errepikatzen dugu, 3 pertsona haiek jarraitzen dute, baina, bueno, independienteak ere badira, alda zeruak ikusi, ondarra hauak ikusi gabe. Vale, nik uste dut beto dala dan ikustea. Eta ja, labetik atea da, martxan zaudete, zemuz, harrera. Oso ondo, zinemaldian estreatu genduen, sekzio ofizialean, uste dut lehen telesaia euskera sekzio ofizialean estreatzen dana, eta gero ETV-en ere, eta harrera oso ona, eta kritikak oso onak ere bai. Ondo, eta gainuntzeko historikin, ebai jarraitzen dezu? Baita, bueno, zinemaldin estreatu genduen baita, bueno, Maspalomasen parte hartze txiki badaka, baina hor nago, eta oso pozik. Onbuaren itzala ere, orain dela gutxi estrenatu da ere Detektibe Romi izeneko telesail bat, eta bueno, guazenen ere bai, guazenen, eska alabak esan dit. Alabak esan dit, Sarakin zaude, oi, zailo zuzen baitzateko nestako. Baurten, leire guazenen egongoa, basakabine egongoa, baina askoz gutxiko. Ez dut asko kontatuko, ze guazen neko ezberdin iritsiko da gaina, denbora falta da. Bueno, lagunak, elkarrekin ingo deuna da Sagar Carlota, ikusiko zue, ze gauza ederra, eta ze pastel eharra, eozin egun berezitako. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Sara, garatuko izuet, pastel hau tarta hauiteko garaian nundik noa ibiliko gean. Hemen ingo deu bizkotxua. Eta bizkotxo bat iteko, bakarri bihar deu, arrautza, azukre eta irina. Orduan, bizkotxo bat eozten dezunean, da osagaiak 3 baino gehiagoin bazka, larritu zaitezte. Lau igual bai, bost de bai, hortik gora, gaizki gabiltza. Ingo deuna da, zuringoa gorringotatikan banatu, azukre bota bilai, pixkat, bilak arrotuko ditugu, bat alde batetik eta bestia bestaldetik. Gero, elkartuko ditugu eta irina botatzen jungo gea suabe, eta dena nahastuko dugu. Nola, berdituten, 2 borobil olako, 2 erabiliko ditut, azpin botako jau pixkat, eta gero berditugu bizkotxito batzukola, melindro batzuk, hola, albon jartzeko, eta hor plakatxo batean, mangatxo batekin ebai botako ditugu, denai botako jo azukre hautza pixka gainetikan, eta laberatu ingo ditugu. Vale, behin laberatzen deunean, gio bihar deu, beste gauza batzuk. Hemen ingo deu, krema inglesa bat izango balitz bezala, ingo deuna da, esnia infusionatu vainillakin, eta azukre pixka botako deu bertara. Eta hori ingo deu loditu gorringoekin. Gorringoekin lodituko deu, ez du irekin bihar. Irekiten badu, moztu ite zaigu. Orduan, junbergean mantxo, eta pixka loditzen aztenean, zuerdian junbiar geha, batzuk iten due baino marian ebai. Hola arrisku gutxi godaka. Eta behin, hoi, ja, loditu deunean, ingo deuna da, zutatik atea, iragatzi, eta botako izkego hemen dazkaun gelatinak, bai. Gelatina hauek bota aurretik uretan sartu bihardia. Uretan sartu, ondo esetu, eta esetuta daudenean, zurgatuko hori, xamurra geratuko ja, eta botako deu, iragatzi baino lehenu, bertara botako deu dena, eta dena dakaunean, iragatzi eta prestutziko du. Eta hotza da honean, dakat, osgailuan, esne gaina, gainuntzeko azukrekin esne gaina arrotuko deu, elkartuko deu, mus antzeko bat ingo deu, eta hori ja presteko deu montaia egiteko. Lehendabizi bukatuko ez zer dakaun hemen. Hemen dakau,
sagarran likoria, ura eta azukre. Horrekin jarabetxo bat prestatuko dugu. Eta hemen dingo dituguna da, erresi zaharrak zuritu, busketetan moztu, eta gurina eta azukrekin goxatul sartaian. Orduan, gero ingo dugu, bizkotxitua dakauna, ingo dugu moskortu esateana, nola esatea, bizkotxon borratxau. Pizka moskortuko dugu, indeun jarabe horrekin. Hola xamurra eta leuna gelditzeko. Gero zingo dugu, hemen indako nasketa krema inglesa horrekin eta esne gainakin, mus pixka botako deu, mus horren gainen zagarra botako deu, eta berriro beste opila jarriko dio, gero berriro botako dio musa, eta bukatzeko gainean zagartxoa jarriko ditugu. Baukeu lana, Bai, bertxua botata gero lanian jarri behar gea, bale? Bueno, ni behitu, zagarra, narrautza, gorringo, zuringotatik banatuko ditut, eta bi horiek arrotzen jarriko naiz. Bale. Eta bestalde, inberduna betu, zagarrak zurituko ditugu eta salteatzeko prestutziko ditugu. Labana dakazu edo zurigailuan nahi dozu? Zurigailuan. Venga, zurigailuakin, kendu azal guztik, kendu bihotza, eta gero ja gajotan iten dugu salteatzeko. Ados? Zemuz ikiten. Zemuz, pastelak eta iten etxea bila, ez dituzu asko iten, ez, Jaten. Ez tapate. Ta janez asko ez pentsa, egun berezitan. Azukrea eta tarten daunen, pixkat. Baina noiz bezala gozatu behar da. Nik bai, eta beti izaten dugu, eta ni hori gozo gile izan da. Gozo gintza eman behartzaio, baina egun berezitan. Ez da ohitura izan behar, egunero pastela jan bazkalduta gero, ez da biharrezkoa. Igandetan, zorionetan. Olakotan. Bueno, zerua hoak, telesaia. Zenbat atalin dituzue, bai, kapituloak? Ba, zerua hori lau atal. Berrogei minutuko edo lau atal. Vale. Bai, bakizu ondarra hoak telesaiaren jarraipena dela. Bai, esan desun bezala, baino aldala ikusi, bestia ikusi gabe. Bai, a ber, alda ikusi ze independienteak dira, baina ia da nire pertsonaia hobetu lortzen dela lehenengo parte ikusi dezu. Lagunduko beti. Nire ustez, porque, bueno, jarraipen badago eta evoluzio badago pertsonaietan, ez? Bai, Nerea, oza, Nagore Aranburu egiten duen pertsonaian, Josean Bengoetxeana, Lertxundi eta Nerea. Hoiek direla errepikatzen direnak hiru errepikatitu zuenak. Bai. Eta gero, ba, bueno, sekulako telesaia da. Sekulako kalitatea du. Zer gertatzen da, bertan? Zer gertatzen da? Mamira goaz, mamira. Lehenengo partean, zautzen dugu Nerea Garzia, Nagoren pertsonaia dela ertzaintzan egiten du lan, eta hildako bat agertu da herrian, eta, bueno, horren investigazioa ikera dator. Lehenengo ondarra bukatzen den bezala, zete esango, baten batek ez parez badu ikusi edo, eta orduan Nerea ertzaintzatik kanporatzen dute. Nik bi gauza bat ere igual ezin ditut egin, así que sentatuko naiz explikatzen eta bai, noski, garrantzitsuna mingan jai ondo matia. Hori da, bostia, nik Nerea. Eta, zerua akasten danean, emakume batzuk erailak agertzen dira, eta ertzaintzakoek berriro jotzen dute Nerearen gana, baina Nerea ja bere etxean dago. 4 urte pasi dira, bere etxean dagoela. Baina bere laguntza behar dute. Bere laguntza behar dute, baina karo, bea kanpon dagoia, eta bueno, ze gertatzen da hor. Hor badaude gauza ilun asko, estoldak, bakizu, ez? Polizian, eta boterean, eta bar. Eta Nereak, ikerketa horri aurre egiteko, Carmenen laguntza behar du. Carmen eta Nerea ondarroaken ezagutu dira, eta ezagutu baino gehiago ere. Beraien artean harreman bat hasi zan edo zerbait. Eta orduan, urte batzu pasa dira ez dira ikusi, eta berriro Carmen deitzen dio bere laguntza behar duelako. Eta hortik aurrea gertatzen diena, ba igual ikusi beharko dira. Vale, ona, bai, jakogo pixka jarri zaigu, zatikan ezkenetik atea, sartu bestia, ezkenian hor trama da, Erditik? Bai, erditik moztu. Nik usten dut parraiteko ez tala. Osa, pizkat thrillerra, bai. Osa, ez dakit ondo oskatzeten, no? Thriller, bai, bi parteak. Thrillerra. Eta zer da hor duen, bildurrezko esango genuke? Gaztetxontzako da, umetxo ikusi aldute? Danentzako da? Hori norberak erabakiko du bere etxea, baina nik uste dut umetxo txikiak ikusteko ez tala. Baina igual nera bezaretik aurrera edo, bai. Baina hori norberak erabakitzen du, noraino ikusten duen. Eta zure papera, Carmenena. Bai. Zertan datza? Zer egiten du hor bertan Carmenek? Ai, Carmen. Eski asko... Identifikatua sentitzen zea? Ez, oso ezberdina, ez. Carmen da oso... Zakit, ni baina oso zixilagoa, sakonagoa, ilunagoa, ni naiz asko kaskarinagoa, ez dakogu zer ikusirik, haundirik. Nik askotan, nire burua ikusten detenean Carmen egiten, pentsatzen dut. Eta gutxita pasatzen zait, Pentsatzen, jo, enaiz ni gandik urrun dago. A ber, pertsone guztia daukate gugandik asko, ez? Gure gorputzak dira, gure begiradak dira, eta bar, baina nik uste dut Carmenek eta biok baditugula, hola, bueno, ezberdina gara, nire ustez.
Carmen da, niri egitea gehien gustatu zaidan lanetako bat. Pertsonetako bat. Eta horra adibidez hori esaten dezula, ez da errezago zure antzekotasuna handia dakan baten papera itea ez dezula inbeste aktore lana egin behar, edo gustatzen zaizu paper hori aldatu eta beste pertsona baten nola desberdina sartzia barroa. Ez nik uste dut hori baino, pertsonai bat gustoko izatea edo ez izatea, igual gehiago dala gidoian kontu bat, ez? Gidoi hau oso ondo idatzita dago, zeroak Koldan Mandozek eta Arkaitzkanok idatzi dute. Ordan ja gidoi irakurtzen dezuna ez dut hau gozada bada, ze ondo idatzita dagoen, ze ondo azalduta dagoen, pertsonai gertatzen zaiona, nondik norakoak, eta gero zubia, zure harima, zure gorputza eta zure doaiak ematen dizkiozu, ez, pertsonaiari. Carmen da oso emakume gogorra, iluna, ondarraoaken ezautzen dugunean ikusten dugu zauria handi bat duen emakume badala, ze bere seme bakarra istripu batean galdu zuen, umeak 4-5 urte zituenean. Orduan horrek markatzen du bere bizitza eta gainera gertatzen diren gertakari guztiak. Ez dut spoilerrek egin nahi, baina bueno. Eta orduan lehenengo partean bai da emakume ilunago bat, barruago dagona, isilagoa eta zeruaken berak hartzen duen erabaki batengatik hasten da pixkat argia ikusten. Baina ez dakit ondaterako zaion. Horretarako, ikusi behar. Eta beste telesaia aurrekoan antzekotasuna handia daka, edo evoluzioa handia auki du Carmenek, edo... Evoluzioa auki du, handia ez dakite handia esaterik dagoen, baina evoluzio bat auki du, ze hori, iluntasun horretatik pixkat ateratzeko pausu bat eman du, berak eman du pausu bat. Eta erabaki bat hartu du, tristura horretatik eta, leku horretatik atera ahal izateko. Baina, esatizut, igual ez zaiola ondo aterako, Ez, Ez dakit ja pistatxoak ematen aizea, Bueno, ez que ikusen behar da. A ber, nik benetan esan edetena da, iruditzen zaidala, bai ondarragoak eta bai zeruagoak, dala kalitate handiko telesaila. Euskeraz oso ondo egina, oso ondo zuzendu da, Kriston argiztapenekin, zura naia, ontza? Bai, Charlie. Oantxe pentsa. Argiztapena, soinu banda, zuzendaritza, aktoreak, kalitate handikoa dala. Eta nik benetan gomendatzen da ikustea, hemen egin dugulako eta... Eta guria dalako eta bertakoak inda. Eta hemen ere sekulako gauzak egiten dielako, azken aldiko hori ikusten eri gara. Dudi gabe. Eta adibidez, olako pertsonaia egiteko garaian. Pertsonaia batzuk zailagoak dia egitea, errezagoak dia beste batzuk egitea. Niretzat Carmen oso zaila da, arrazoi askorengatik, baina hietako bat da bizkaitarrez egiten dudalako. Bizkaitarrez, ondarrutar kutsu batekin. Aber, nik hau esaten dut beti, errespetu handiz esaten dut hori, ondarrutarrez ondo egitea oso zaila da, euskalki superpolitia da, superpolitia, baina oso beraiena da, tenik uste dut hor bizi bertzarela hori benetan eta ondo egiteko. Orduanik, errespetu guztiz, maitasun guztiz. Eta zeuten dezu, oso ondo zailkatu zuela, fotako izkizuela, epa! Hombre, ondarrutarrak esango dute, ez da ondarrutarra, argi dago, baina bai aipatu nahi detela, eta hemen baina aprobetxatzen dut, errespetu guztiz egin detela, lan pilo bat egin dela, aktore ondarrutarrak lagundu diate, eta nik lan asko indet, eta aldeten hobena indet, esfortzu handia da, niretzat testua memoriz ikasi barra dukat. Zizut esango ingeles... Goen kalen leon horrek itezun bezala, ez da kubatarrez hor eta bere... Bai, antzeko. Baina bere xarma da, hori ere bai, ez da? Hainoa oso ondo egiten zuen, oso ondo. Euskal kubatarrez gainea, ez da? Total, Euskal kubatarra, bai. Osea, pertsona izaila da niretzat egiteko, baina oso gozagarria. Ona. Bai, geho gaina gauza zailak ondo ateatzen dianean, hor, bularrak ateatzen zizkituta guztua gelditzen zera, ez da? Esfortzua gero ondo ateatzen danean, gozada da, argi dago. Ondo. Bueno, Sara, nik hemen arrotu dut, begiratu, Sara, eta lagunak nola gorringoak zuritu dian, ja haude garrotuta daude, zuringoa iguain pixkak gehiago emango jot, irinakin naztuko deu, eta gero ja moldetan jartzen hasiko geha. Eta zagarrak zurituta dazkau, bai. Bagoaz aurreaka, bitartean jungo geha, sagasti batea, ikusiko zuen, ze leku ederra, ze zagar mota erra, eta ze proiektu beharrezkoa eta guria ere bai. Guazen bertara. Kaixo lagunak, Aitor Etxeandia naiz, sagastien teknikari eta aholkularia, eta Otalarrea finka esperimentalean gaude, Bilabonan.
eta gomidatzen zaituzte ikustea hemen egiten duguna. Otalarriako finkan gauza ezberdinak egiten ditugu, alde batetik esperimentazio lanak, baina beste alde batetik aintzinako variedadeen bilduma bat sortua dugu hemen. Helburuetako bat, hemengo variedade guztia gordetzea da. Bere ADN-a ez galtzeko eta beti etorkizunan erabili ahal izateko. Beste helburu bat, sagardo-sagarren esperimentazioa egitea da. Esperimentazio horretan gauzak ezberdinak egiten ditugu. Adibidez, kimaketa motak, eta kimaketa egiterakoan noiz egin kimaketa horiek, bakanketa lanak, bakanketa entsaioak, produktu eta teknika ezberdinekin, eta halako gauzak ezberdinak, gero ondorio horiek aplikatzeko sagastietan. Otalerroko finka eremu ezberdinetan banatuta dago, bata da kolekzioa, finkaren goiko aldean, eta erditik eta beko aldean dago esperimentazio gunea. Hemen gaude esperimentazio gunean. Zati honetan, arbolak daude eginda ezi frutal formarekin, eta 15 variedade daude hemen. Lerro bakoitza variedade bada. Orotara, finka honetan, 180 variedade daude. Hoiatako 130 ADN bakarrekoa dira, eta besteak sinonimiak izango lirateke. Usta denboraldia ja zita dago, ja heldutasuna puntua ja heldu da, variedade batzuk ja helduta daude, beste batzuk laister helduko dira, eta laister kuadria bat etorriko da, eta arbolak astindu, lurrea bota, eta lurretik jasoko dute sagardotegira eramateko. Hau goikoitze variedadea da, sagardogilengatik oso estimatua, garratza da, eta iraila bukaeran, urria hasieran jaso egiten da, eta nahiko zaila izaten da askotan arbolatik botatzea, geratzen da zintzilikan, eta hor zailtasunak ematen ditu botatzerakoan. Hemengoa dira, ez daude munduan besterik, ADN bakarrekoa dira hemen, zonalde hontakoak, Euskal Herrikoak. Sagardotarako oso ona. Hau errezil sagarra da, errezil herrian ibarbi sagarra. Variedade honek dituen ezaugarri nagusienak garratza da, eta oso azukre maila altua dauka. Orduan, sagardotarako balio du, baina baita ere jateko. Eta erreta jateko edo konpotak egiteko oso estimatua da hemen. Baserrietan askotan jartzen da jateko. Baina baita ere balio du sagardotarako. Hau moko variedadea da, oso variedade interesgarria, oso garratza eta oso mikatza da, astringentea. Daukan gauza importante bada tanino maila altua duela. Orduan, honek ematen du estabilidadea sagardoari. Eta oso interesantea da sagardogilentzat. Finka hontan ikusten den bezala, aurten sagarrasko dator. Eta ikusten duguna da baita ere sagarra normala, baino txikiago geratzen nahi dela, ze loraldia oso berandu etorri zan. Pentsatzen genuen beranduago helduko zala, baina udan izan den beroa eta gehien bat gaueko beroak egin du heldutasuna aurreratzea, eta orduan ez dute lortu leku askotan tamain ona lortzea. Eta gero, azaltzen nahi dira ontxo batzuk lehen arazoa ezianak, eta baita insekto batzuk lehen ez genituenak, edo lehen arazoa ezianak. Variedade hau urtebi txiki da, arbola txikia dalako, garrastasun handiko sagarra da, oso emalea, alternantzia gutxi ditu, ia urtero ematen du sagarra, eta horregatik oso estimatua da baita ere sagargilentzako, baina sagardotarako oso importante da, ze garrastasun handiko sagarra da. Eta gainea, gero, arbola kimatzeko, formatzeko eta oso erreza da, bere tamainagatik, eta tamaina txikiagoa da. Gurtzeko lurzail hau erakutsi nahi dizuet, jan sagarreko lurzail bada, lurzail txikia, deitzen dugu frutu baratza, oso sagar politak, eta posible dana erabiltzea baita ere, saltzeko, eta baserrietan beste baliabide bat izateko. Eta orain orain agur esango dizuet, Otalerrako finkatik, eta ongi izan, nila lanera noa. Venga, agur! Aupa, Aitor,
eta gora ire sagaztilla. Zer leku eharra, Eharra. Txukun, varietate desberdinak, bakoitzan detaileak eman dizkiguk, egia esan goxamena izan da, eta guendik eta garro izango zen bertara junda, zurekin jarraitzia goxatzen. Bezarka da hondi bat, eta urren arte, hemen behitu, zuringo bakizu noiz da hon ninda. Noiz. Buru gainak hartzezun nian, da lasai zauden nian. Erra. Enaik zion lasai, baina inda dago bai. Eta hau pixkat leuno gelditzen da, baina guen ikusiko zu, bilak elkartuko ditugu, irinakin naztuko deu, eta esan dizutena, 3 osagai, arrautz, azukre eta irina. Eta ingo ditugu bizkotxitua prestatu. Vale. Eta hau guain... Horrela. Bai, gajotan bezala. Bai, horrela, ezin hobe. Eta horrentzako ere bai, ja sarta jateakoet. Eta hemen gurina bihuntzen jarriko deu. Eta gero azukre pixkatekin karamelizatuko deu. Eta gero zagarra gaina botako ditugu. Vale, hau martxan daka. Bueno, eta nun da ikusgai, telesaia? Zeruagoak, ETV-en igandetan, eta gero primeranen bai. Baina gero primeranen alko ituzu lago jarraian ikusi nahi behazu, porque ja hor gehatzen dira, ja. Oikiztu nahi izatea, ez da jendeak 15 kapituloko telesai bat jatana jarraian ikustugu. Bai. Nik askotan nahi Ni ba horrenen guan lo hartzet, eta... Nahi askotan, como batzuk pilatu gola, eta jarraian ikusi bai, nahi bai. Ope, oida zazia. Kostatzen zaitartek... Ni eske telebiste egizten egizten etxin ja nekatuta nago. Bueno, ja, hori regia da. Eta askotan lo hartzet. Baina bai, segun, batzutan gelditzen nahi zola, harra danien gelditzen naiz. Egia esan, eta zergatik esango zenun bai o bai ikusi behar deula telesai hau. Zergatik ezin dugu galdu. Sekulako ekoizpena dalako, kalitate oso handia duelako, oso ondo egina dagoelako, gidoia borobila duelako, interpretazioak ere oso onak direlako, eta aktoreak ezin hobiak. Bertan eginda dagoelako, gurea dalako, eta ikusi behar dalako. Besteik ez? Ona. Beitu zenbat... Bai o bai. Zenbat gauze gatikan jun bihargean ikustea bai o bai. Junez, otxean ikusi, o... Etxean. Unai deun lekuan. Bueno, eta telesai ez gain. Film bat ere bai... Martxan dakazu guantxe, ezta? Bueno, parte hartze bat daukat, Maspalomasen, dala ere, sekulako filma, sekulako benetan, sekulakoa, ikusi beharrekoa bai edo bai, horrek sekulako kalitatea du, historio zoragarria da, beharrezkoa, gainera gure Jose Ramon Soroizek ziarrezko maskorra eramantzun zinemaldin, horrek bai entzitela nahi ilusia. Euskal Herri guztia postu zaneun hortan ikuste dut. Hombre, nola ez. Eta, Moriartitarrak bakizu. Beti gauza onak dituzte, eta oaingon ere, asma bindu. Zertaz dihua filmoi zehaz? Pinpixen pertsonaia, 70 urteko homosexual bat da, Maspalomasen bizi da, kostatu zitzaion armariotik ateratzea, bere garaian emaztea eta alaba ukizu, baina atazanen, alaba eta emaztea utzi, eta Maspalomasea juntzan bizitzea, bere bikote berrearekin. Han bizitza bat egin du, 22 urtetan armariotik kanpu, eta enkuentro sexual batean edo iktus bat ematen dio. Orduan, alaba hemen bizidanez, Euskal Herrian bizidanez, aukera bakarra du Euskal Herria bueltatzea, eta alabak hartu eta zarren etxe batean sartzen du. Sartzen da, alabak eta biak ezokat erremanik ere, 25 urtetan. Orduan, eske gauza askotaz hitzeiten da pelikula horretan. Eta fiziozkoa da, realitatean pasateko zerbait da, edo... Hombre, segurazki realitatean horrelakoa pasatuko ziren ere, bai, ez dakit zuzenean beraiek iturririk baduten zuzena, baina segurazki horrelakoa gertatuko dira, eta badakit oso ondo dokumentatu direla, zarretxetan egon direla, eta horrekin dudaik ez dakat. Eta bertan, ze paper iten dezu, zein da zure papera? Bera zarretxera doanean, hasieran zarretxeak badituela arau batzuk nahiko estriktuak, eta igual pixkat desfasatuak, beste garai batekuak, eta momentu batean sartzen da egoitzan. Zarretxea uste dut ez dala ondo esana, egoitza izango da, barkatu gaizki esan bat. Sartzen da egoitzan beste zuzendari berri bat, nahitzela ni, dakarrena, aize berri bat, nahi gauzak beste modu batean egin, bertan bizi direnei leku gehiago eman, bereiek elan dekoratu ditzatela nahi duten bezala, bisita gehiago, kanpora ateratzeko aukerak, eta pixkat malgutasuna eman bereien bizitza hobea izateko. Olakotan zuzendari sartzen dianean lekutan bai nahi du adierazi iritsi nahi zela, no? Aldaketa batzuk eta, igual, kasu honetan aldaketa hobeako dira, ondo egiten ditun aldaketak oso ondo daude, porque, bakoitzari espazio gehiago ematen dio, eta bakoitzaren hortasunari, eta bakoitzaren gustuetan nahi. Hori de bai o bai ikusi miliar dugu, ez da? Bai o bai, bai o bai. Bai o bai, Mesedez, vale. Gero
lista pasakoet, Zerua hoak eta... Eta adibidez, desberdintasuna asko dago filmat grabatzen edo telesai bat? Segun ze telesai, ez, osea, nik uste diferentzia ez da horren beste filma edo telesaia, porque adibidez, Zerua hoak eta Maspalomasen artean, nik ez dut distantzia askorik ikusten grabatzelako orduan, baina igual bai Guazen eta Zerua hoaken artean, ze, claro, Guazenen grabatzen da kapitulo bat egunean. Segun ze telesai eta ze film, claro, asko ze azkarrago denbora gutxi gogoz bakize. Nik uste dut hori dela gehiago. Ontaz hitzeien egiala baita aipatu beharra daukat, eta nahi eta aipatu Onbuaren itzala, dala Patxi Bezkertek zuzendu duen pelikula bat, Pedro Mario Otaño bertsolariaren bizitzari buruz, grabatu gendu 2024an inguruan, parte bat hemen, beste parte bat Argentinan, antxeon ginen grabatzen ere, baita ere zinemaldian estrenatu zen, Zinemira barruan, eta herriz herri dabil, orain hiriburuetan estrenatuko da, Euskal Herriko hiriburu guztietan, eta gero herriz herri zinemetan. Ona, Ea aurrengo urteak, aurtengoa bezain oparua dazkasun, kistone izangoa, ez da? Naiko nuke, baina ez da erreixa hori, bakizu gurean nolakoa den. Bai, hori, Gora eta bera, ni guain gora neon naiz, da, igual... Montaña rusa, esatea, ez da? Oitokatzen zaite, igual txirristara bera, pixka. Oguandik ez dezu igual tontorrajo? Oguandik igual ez dezu tontorrajo? Tontorra igual dau, zer da tontorra? Ez dago tontorrian, ez dago. Ez dago. Baina bai, oso... Aizkeneko 2 urteko oso politiak izan die, egia esan proiektu askotan hartu dut parte, lan asko egin dut, eta pospozik. Nola egiten dituzu proiektu hau denak lotzeko, eta guaina hemen egon, eta gero bestia iritsi, eta gero area junda. Eta bi seme, eta bizitza, eta dana. Bueno, denak bezala. Danak antolatu barra dugu. Gurea egia da, dala pixkat ero alde batetik ikusita, dalako igual derbete 2 hilabetetan asako, gero hilabete bat bai ez, baina moldatzen geha. Kalendario erra akatetxian, ondo antolatuta, Tetrisa ondo ina, ta. Eta ondo gorriz jarri lekuak, beste gorruan beltze, eta venga, ez da? Ni zerbait da naiz da antolatua. Ona. Oso alemana naiz ni hortako. Dana gauzak oso itxia ditut nik denborakin. Bai, Bai, eta aurre ikusiak, eta dana, bai. Jode, hortan ez da kabantza asko. Ez. Momentuan biziten. Azte buruan zein gozuta. Jendea esatit. 2026 jungo gea, azte santutan, ez daki, no? Nik hori ez da, nik hori ez da, nik esaten nik 3 hilabete bista bizi naizela. Osea, urrengo 3 hilabetetan lana baldut gutxi gora bera da. Lana antolatuta, gainontzekoa beste gainontzekoa. Baina antolatu barra dana, leku guztita eritxe elizateko. Nik gero, nire jobilak hain lotuta dijoaz naturakin, badibes, ez dakito, belauntzin ibiltzea, o arrantzara, o surfea, o perretxikota, o... Orduan, gauza horiek, hemendikan 3 asteako plan bat itia... Karo, ezin duzu. Alda, baina gero hanka sartzezu. Hanka sartzezu, zatikan igual kiston olatua daude, eta gehatu zea aste buru hori elurreta juteko. Eta han elurrik ez da. Eta esatezu. Bai, improvisatzea lana beste gauza ondo da, dago, lan antolatu behar da, eta hori alemana bezala antolatu behar da. Zorionez, osori txarrez, zatikan jende asko dago... aparteko ez daude bakarrikan, ez da, lan kontutan eta orduan antolatu inbiar da. Baina hobi aldek, nire izatea, el plan es que no hay plan. Ta geho aberseateatzean. Ni hortan zukin bat nator, nire hola antolatu urrengo urteko oporrak eta keba. Aizkeneko momentu, niri beti aizkeneko momentu. Baina bestea bai antolatu barra duket, ze jakin barra duket norfungo dan, ume bila eskolara. Eta bar. Ondo da. Bueno, nola, zoa zagar hori bota honea, lortak hau... Hola, tal cual, ja, bai, gurina eta azukria, dena bota horrea, eta hori ingo deu, salteatu gola lasai, goxo. Juston usaino nadu. Bai, interreten adare bai, ez ditetin krema inglesa martxan jarri behar dut, zatikan, ostu inberdu gero ez negainakin goxatzeko. Hau garbitzera. Basura nondeko. Burzka, horra espindakazu organikoa, bai. Bota horko sakarrontzira, hoi garbitzea, eta haure geho, hau, moitxuin behar da, o? Bai. Oda gizueleten, txaf. A ver, Venga, hoi den. Eman eurra, zondo. Ezino be. Zukaldeko errezeta erreginak ebazkazu. Gaur gonbidatua datoz eta hau prestatuko, edo beste egingo, edo... Ez?
Keba. Eukiko zu, bentsa tortilla patatao, ez dakito, launak etortzen dianien ez dakito. Garai baten kuskus haiten un beti, hola kuskus errezeta banukan, hola edalontzi baten jartzen nula ura, horatzen naiz, limoiakin eta pasak sartzen ikun barrua, eta behioren horitzen. Egia esango izu, umek ditudanetik eta lanakin eta aldatu inda asuntua. Lehen bai izan pixka, larun bat atxaleta zuk aldatu, horre baina ez tezu hobeto jaten humedazkasunetikan? Nire bai gertatu zait. Bai. Bai, zatikan, leheno igual bikote eta bilo bakarkan etxian da, hauxe, eta venga, txoixo pixka eta janda da, eta venga, da, eta baino la humedade nahi ez beti, barazki pixka prestatzen dezu, xerra erostezu, bestitezu. Hori ja, baina da, como pixka sotaka bai horre, leka porru bat eta... Bai, eta horrengo astean, venga, hasi berrizet. Bueno, hau oso adion berdea, zatikan oso gutxi irauteu, Osea, zeituan iten dia. Zeituan iten dia, eta ez teunai lehortzia. Orduan, sartu behar deuna da hemen bat, hemen bestia, eta hirugarrena azpin. Vale, listo. Nik hemen trapu mela pasatu. Hau, azpin dakatela. Vale. Ordu dazka, ja, hirurak, martxan dazkau, eta esan detena, hemen natila batzuk hasiko nahi ziten, zeituan ingoitutela. Kusiko zue. Baldak izuzu korringo zuringotatik banatzen? Bai, ez da? Estu da, ez? Hola, esan. Nik beti bai, da, Eta gero, a ber, ze pasatzen. Ba, hartu, arrautzoiek. Hemen txe? Ez, hemen lagako dituzu. Zuringok eta gorringok. Venga, batekin saiatuko naiz, ez bat lortzen, ba, orduan zu jarraitu. Hola, tenteka iriki behar duzu. Garantzitsua tenteka irikitzea da gorringoak esi esteko. Vale? Listo. Hau ere bai. Horretuko deu. Vale. Eta inbiarretena da hori. Hemen jarriko dut. Lehotzen esnia. Vainilla darrakin. Vainilla darra, beti, ondo infusionatzeko eta barruko pepitak ateratzeko, inbiar dena da ebaki. Ebaki inbiar da erditikan. A ber, hemen dakala bana un dia puntilla hor dakasikina bat. Honekin moldatuko naiz. Nire dutena da erditikan iriki. Bueno, eta hemen nahi gehala, etortze zait, lakaza iratire, bai. Aha, baitare, bai. Horbetan ibilizia, ez da? Baitare, bai. Hori da, lakaza irati da, lakazan sagako edo laugarren temporaldia. Bai. Horretik izan zea Monteperdi, eta laugarrena da iratin. Grabatu zen parte bat Madrilen, da beste parte handi bat hemen Nafarroan. Horgatik ere euskal aktore batzu gaude, suposatzen da Euskal Herriko herri batean gertatzen den historio badalako. Eta oso ondo, oso esperientzi polita. Inigo Larrinaga da aktore bat, Goenkalen berarekin lan nuena, eta urte batzu beran dugu, berriro elkartu gara hemen, senar emaztaren egiten dugu, eta orduan oso bidai polita izan da, bereziki berarekin egon naizelako asko, lanean, berriro elkartu, aspaldiko laguna, eta oso gustora. Ia esan lakaza iratire oso ondo dago, oire ikusi beharra dau. Hoi nola moldatzen zea adibidez, esan dezunen bezala, umia kudeatu, famili kudeatu, alde batea jontzatik. Anolako grabaketeta askotan jun beharko zea? Bai da. Hilabete guztia, edo hiru aste bete, o nola, aste buru beti etxen? Normalean, bai, ez bada antzerkia dudala, antzerkiarekin bai pasatzen ditugu asteburuak etxetik kanpo, baina ez dela asteburuak normalean etxen. Gero hau parte bat hemen grabatu zen, horre Nafarroan, orduan jundatorri, eta Madrilare askotan jundatorri, inizan dudet. Igual jun gauen bezperan, loin, grabatu, atxaldeko zazpitan bukatu grabaketa, kotxe hartu eta buelta. Hori askotan egin izan du, Inigorekin askotan egin izan du guri. Baina, bai, nik normalean ere proiektuak... Zu gertu euki, beti etxetik gertu, o batzutan gustatzen zure bai pixkatan kaitia eta... Hombre, egon batzu, bai, egon gutxi batzu gustera juten naiz, bai, nola ez, baina nire seme txikinak urte ditu, ni orain ezin naiz oso urtira jun. Noiz baita eskaini diate igual, Madrilen, eguneroko serie bateako casting bat, ezak zer, oin ez da nire momentua. Zango, igual koskortzen dienen, bai, baina oin ez da nire momentua etxetik kanpo eteko horremez denbora. Eta hola inbiar da, hola inbiar da. Baina umeakin ere jun izan du naiz Madrila hilabete bat, gurasoak etorrita, eta ni lanea, eta gurasoak umearekin, eta, bueno, moldatzen geha. Moldatzea. Bueno, hau, berez, bota bihar nun ez negainei. Baina nola honei bota dut eta honea erdila, hemen itzein da itzein. Ez da importa. Goxua dagoen berdin. Krema inglesa, gozua, eta gero ez negaina azukre gabe. Eta orduan berdin duko deu. Listo? Ba falta zaizu? Vale, oso ondo. Suabe egin izazare. Oso ondo. Suabe eta ondo iteia gauzaketa. Mimokin, hola ateatzen dira gauzak ondo, Ba zaizu ondo ateatzen zukaldia da, mimo pixka gehiago jarri berdala,
hoi jendiek askotan esateite, eski ni tarta hori itzait ateatzen. Gainea, behin bakarrikin baezu normala da esateatzia. Claro, normala. Normala da. Nik horregatik ez detiken, porque besatatzeko, pues ya zuzenean ez detiken da listo. Quello tan invierda. Bueno, egin deu, hau irekin du, botako deu bertara, esan deten bezala, guain hemen jarri, eta guain dena ondo harrapatuta berriro bertara. Iten dut esneberua bota bertara ondo harrapatzeko bastarrak eta guztik eta dena bertara juteko. Eta guain hau, ia behitu, zuan eukibiarrian bere beruakin ia zutik kanpo. Eta zutik kanpo dakaula beruakin, eski segituan loditzen da, kontu zibili esatik zuetena. Irekiten hasten bada, gorringoa gogortzen da, eta hau akabo. Orduan, guain iten detena da, hemen jarri, hau laxe, behitu hauek bihundu zaizkigu, kentzeiot soberan dakan ura. Urrotzetan jarri dituzu? Urrotzetan, da listo. Eta segituan esetzen dira, bihun jartzen dira, eta betu nola urtutzen dan, Berua da honian sartzezu, eta jaztezu ateatzen. Segituan urtutzea. Baino, badaka pusketan gelditzia. Baseon gorringon azalen bat, arrautzan azalen bat eukitzia. Baitare hor dakau, bainila darra. Ordun, hori dena, ondo eukitzeko, inbiar deuna da, iragatzi. Eta hemen, iragatzi deu, labendakau, soletila ateain biharkotela seituan, adion bihar, naiz? Eskabiek. Bai, ez da? A ber, beitu. Zitxura ona. Etxiki horiek, eskabila. Beitu. Segundu bat emango jo gehiago, segundu bat gehiago, baina segundu bat, Eta listo eukiko ditugu. Ingo deuna da, jun, erreportai bat ikustea, irrika gluten free deitzen da, eta han beti gozogintza osasungarri egiteu. Oazen bertara. Kaixo Joseba, ni Ainara naiz, irrika gluten fritik, eta gaurkoan errezeta goxo batekin ator, brownie veganoa. Hementxe gaude, osagai guztiekin, eta gure osagai printzipala kalabaza da, gure baratzeko kalabaza. Eta hasiko gara prestatzen gure brownie veganoa. Lehenengo hasiko garena da kalabaza zatitzen, eta kalabaza zatitutakoan sartuko dugu labara. Aukeratu dut brownie vegano hau, pertsona guztientzat, behintzat osasuntxu jateko, esnegabe, arrautzagabe, eta probatu daixien, eta etxian indaixien eurak ere bai, ikusteko zelako goxo geratzen dan. Bakizue, nik iten duten gauza guztiak osasungarriak direla, eta saiatzen naizela pertsona guztiei aukera osasungarri bat ematen. Laban 20 minututxo bat eukingo dugu, eta ataratzen dugunean turmisakin pure bat ingo dugu, krematxo bat ingo dugu, eta nahazten joango gara irinak. Irinak izango dira almendra irina, oloa, kakaoa, eta gozatzeko 1000 aukera daukagu, baina kasu honetan nik datilak erabiliko ditut. Baita agave siropearekin ere bai, lebadura eta olio pixkat ere bai. Erabiltzen ditudan osagai hauek, adibidez almendra irinak goxotasun hori ematen dotza browniei, eta olo irina bai ordezkatu laike gari beltze irinaren gatik. Gauza guztiak egiten ditudanak gluten gabe dira, nire proiektua etxetik hasi zan, nire seme txikiari diagnostikatu ziotenean zeliakoa zela, eta arrez gero ni ere diagnostikatu zidaten, eta proiektu hau golan sortu zen. Etxean hasi nintzen, beretzako gauza goxoak egiten, eta gero jatetxera bideratu nuen. Eta jatetxea itxi zenean nik obradorea montatu neban, irrika gluten free izenarekin. Aurten nobedade pila batekin gatoz, obradorea hunditzen dut, zuei esklusiba ematen dotzuet, eta web horrian ere badakizue erosi laiketzuela, etxera bialtzen dugu ere bai, eta salmenta puntu pila bat daukagu. Orduan, web horrian sartu, begiratu salmenta puntu guztiak, eta sare sozialetan ere bai, errezeta pikainak ere aukingo dituzue. Guztia prestatu ondoren, ingo dugun krema horrekin, botako dugu ontzira, eta ontzia sartuko dugu laban. Laban egongo da 35 minutu gutxi gora bera, atarako dugu brownie goxo-goxoa, eta gero txokolate pixkatekin apainduko dugu.
Bueno, gure berezitasuna, azkenean osasuntsu eta gluten gabe jateko produktuak dira. Eta, bueno, bai, badakizuenez, ogiak iten ditut veganoak, gure irrikak, famatu ja bihurtzen ari dira, eta gaietak ere bai. Osea, bueno, azkenen saiatzen naiz hori, gauza guztiak, osasungarriak eta gluten gabe egiten. Eta nola ez, gure tartak ere hortxe daude, gure tarta osasungarriak, eta, bueno, enkarguz egiten ditugu, eta bai, sagar tarta, gazta tarta, boniato tarta, 1000 aukera daude, hori bai, osasungarri eta gluten gabe. Bueno, hementxe daukazuet gaurko errezeta, brownie veganoa, eta hurrengoan beste errezeta zoragarri batekin etorriko naiz. Hau painara eta gora gozogintza glutenik gabekoa, ez da? Ezin du nantzako egia zan, gauza eharra. Bestela, ezin jan, eta gauza askok gozogintzan irina daka. Ederki, jarraituola eta irrikitan egongo gea berriro zuri entzuteko eta ikasteko. Beitu hemen zara nola idan, peatzen. Ondo ez da? Azpin jarri dugu, bizkotxitua, go hemen soletillak edo melindruak, eta hau da jarabia, hemen geneukana, daka alkola zagarrana, ura eta azukre, besteik gabe. Eta bain hemen goizut, bortxatxo bat, eta ingozuna da pixkate bai moskortu, bale? Hartu pixkat, gainetik eman pixkat horrela, eta berak aroitzen dana zabaldu horreaka, bale? O xamur galitzeko. Eta hemen egon naiz, ez negaina arrotzen. Esan dizuten bezala, azukre gabe, zeratik azukre guztia bertara bota deu. Eta guain, gainuntzekoan astu aurretikan, ez deu guztiz arrotuta eukibia. Segatikan guztiz arrotuta limbakau ez negaina, askotan bestia botatzen aztegea, nazten deu eta pasa iten da. Eta hori ez deu nahi, bestela moztu iten da. Bueno, ingoetena dau, bertara sartu, eta eur pixkat eman. Bueno, usten de zerbait txintxilikan utzi deula, ez da? Sara, inbeste gauza ituzu? A ber, ze utzi deu, guazen, bai, nire alabak askar esango zuen, guazen ez tezu aipatu deu pixka, baina ez tegu esan guzti. Badator zeitu, Nazaron, guazeneko 12. denboraldia. Bai. Ezberdina, esango nuke. Desberdina? Aldaketak datoz, bazakabila. Eta nik ikusitaka, lehenengo kapitula, belodroman ikusi nun. Nire alabak ere, bai, belodroma guntzan, bai, esan dut aia, esan zin. Aita, jali. Ulo guztiko horrekin dara, ja, moixu bat aurrenenguan ja, eta. Egia. Osa, lioak datoz, ez da? Bai, badator. Vale. Bakizu guazenek izton arrakasta dukela, sekulakoa. Bai. Gaztetxoen artian, da, bakit nahiko kainerua datorrela aurten, ez da? Bai, dator, nahiko rebelde datoz, bai. Ondo. Bueno, beitu hemen, lehen da biziko gauza indeu, bizkotxitua jarri. Beitu, mingaina garrapatuko eta mendikan, vale? Eta guain ingo deuna da, beitu, hemen, erdila bota, prestatu deunana, ni pentsatzen dut hor, nahiko izango ala, vale? Hau ingo deu, zuzai, bainilean, hola, goxo-goxua. Zabalduko deu hau, eta guain ingo zuna da, zagarra jarri txukun, buelta guztin. Eskuakin? Bai, eskuakin. Nazu, bai, garbi dazka, osak emodatuko gea. Nik hemen indetena da, nola bibizkotxok, tamaino berdinekoak inditugun, labanatxo hartu dut, eta treki, moztu diot guelta guztia. Zeratikan, guain, barruan sartzeko, nola jarri dizkion bizkotxito guelta guztin, etzan sartuko. Orduan, moztu diot gueltatxo hau, ja moztuta dakatela, eta hauek inoiz ez dia botatzen, hauek kafesniakin jateko eo zerrekin, balekuak dia. Hemen txeutziko deu, bale? Eta, beitu, lehendabiziko geruza jarri hostian, ingo deu berdina. Berrize, bizkotxito jarriko dio, pixkat, mozkortu ingo deu, eta gero, beste erdila botako deu, eta beste zagar erdila jarriko ditugu gainetikan. Bale? Venga, listo igual, ez? Listo? Ezin hobe, guain hau, barruan sartzen deu, horrela, berriro mozkortu pixkat, bai? Bueno, eta, ze plan dazkazu guain negurako? Oin udazken hontan, ez dakat proiektu handiriko audiovisualean, bada daukat antzeslan batekin nabil, mundua pitzatuta dago, baina antxe gabiltza oinez, deitzen dana, eman aldiren bat, eta orduan, guain udazkenen ingo detena da, klaseak eman. Antzerki klaseak eman. Beti biltzen naiz eskola pare batetan, eta guain udazkenean beste klase batzuk hartu dut. Antzerki ere bai, eiten ere bai aizea?
Nik eman. Guain aurren hau. Ai, barkatu, bai. Umei, nerabei, eta antzeki klasik eman. Eta asko gustatzen zait ere hori. Asko disfrutatzen dut, bai, asko gustatzen zait. Asi que pixkat, oain, gozatzea. Beste gauzatzuk atatzen dien bitarten, edo aldi berean, hori ere egiten dut. Ezin geldik egon, deskantzua ez tezu hartu behar, ose? Nik ez da balio geldieteko. Deskantzua gauian da listo, ez da? Eta listo, bai, ez da balio, hori egia da, Hemen ningo deuna da, guain, beste gorrezo jarri zagarrena, eta guain ningo deuna da, zagarra jarri, eta ozgailuan sartu. Zeratikan, gogortu inbiar dutenak, gero moldetik atea, eta platera eratzeko. Guantxe, gaude bueltan. Gaur egun badator, eta bitxi bilbirrea. Venga, goazen. Bueno, eta guain kontuz askatu. Pixka pedatu dia eskina, baina oso ondo atea zaigu. Zeitxura ona. Zeitxura, ez da? Earra. Guain, elur pixka goteko jo gainetikan. Eta listo dakau, gure pastela. Hola, pixka datola painduko deu. Bueno, Sara, azteko eta behin, eskerrik asko laguntzatik pastela jarra hoiten. Ez da zer, zuei. Eta gure hizkuntzan hainbeste laniteagatik eta gure telesail film eta antzerki lan eta danetan. Ni prest, nahi zutena. Oso ondo. Jarraitu horrela, eskerrik asko etortzeagatik. Eta aurrena ere hemen ongo gea. Zure zai. Bueno. Eta hemen txegaur indeun, pastela. Carlota Zagarduna. Bueno, eskerrik asko launa gorratetik eta zuri etortzeagatik eta jarraitu horrela. Vale? Puri-purilla. Agur.